Helene Gaztea esan duan moduan, ez da, pixkat azpimarratzea, alerik eta behin, gure postasuna adierazi herritar garbi, azpimarratzean Euskadin antolatzen den horrelako gertaera, kirol gertaera importantea Getxon egiten delako, entzuzen ere nazioarteko lehiaketa baten aurrean gaude, hor daude azken batean lauren kirolari horren partaidetza importantea, eta horren eskuten moduan horren urteetan segurazki gehiago izango dela. Azpimarratzea, gure ustez Getxok baditula behar diren baldintza guztiak horrelako kirol lehiaketa bat antolatzeko momentuan, azken batean badaukagu itsasoa, badaukagu ibiltzeko leku egokiak eta badauzkagu ere bizikletak ibiltzeko ibilbide politak eta egokiak, beraz, nik uste dut horretarako oso prest gaudela eta hori ere importantea dela. Eta gero, bestaldetik ere, azpimarratzea, kirol ekitaldi baten aurrean egonez gain, ba, turistikoki ere oso importantea dela guretzako, ez da? Pertsona ugari, bai, kirol kopuruko potente hori etorriko dira, baina kirolarekin familiak eta hori etorriko dira, ez aztu ere, Getxoko nazioarteko proiektzioa, dokanpo proiektzioa landu egiten dugula, horrelako ekitaldi, kirol ekitaldiak antolatzen dugun bakoitzan, eta beraz, argiteko horrelako ekitaldiekin nolabait herrian, ez dakit, retorno ekonomikoa eukiko dugula eta hori ere importantea dela guretzako. Eta alde horretatik gure konpromisoa horrelako ekitaldi kiroleko taldeak antolatzen edo behitzen gure laguntza eta behitza babesa emateko konpromisoa etorkizunean. Ez da, guretzako importantea herriarentzako bazitza pixka deskatzea, konprensio pixka bat, horren antolaketaren aldetik egongo dira hor gauza asko egin behar, eta trafikoan aldetik eta bar aldaketak egotatuko dira, baina konbentzituta gaude merezi duela pixka eta molestia horiek edukitzea azken batean horrelako mailako kirol gertaera bat gozatzeko aukera ematen digulako eta herriaren txako ona delako azken batean. Adore, ezker.